Gernika Lumoko udalak eta Gernikako merkatari eta ostalari elkartuakek Nik Gernikan 2021 kanpaina jarriko dute berriro martxan. Maiatzetik aurrera. Horretarako 110.000 euroko diru partida dago prest eta 22.230 bono zabalduko dira ostalaritza eta merkataritzara zuzenduak. Aurkezpenean izan dira Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkate jauna, Inigo Maguna Goikotxea, merkataritza zinegotzia eta Gaizka Munategi, merkatari elkarteko presidentea. Kanpaina hau, lehendabiziz 2020an jarri zen martxan, kanpaina bat ekainetik azarora burutu zen, beste bat Gabon bueltan. Guztira, udalerrian Gernika Lumon 576.660 euro inguruko gastua sortu zuten. Azalpen eta xehetasunak eman dituzte prentza agerraldi bidez. Hemen gauz udaletzeko eta denda eta tabernatako elkarteko ordezkarizek. Nik Gernikan 2021 bonoak martxan ipintzeko. Atarako duguz, edo martxan emingo dire, 22.000 bonotik gora 110.000 euroko balioagaz. Eta mota bikoak izango dire bonoak, bat denda eta pelukerizientzako, 30 eurokoa, eta sartzen emingo die turismo bulegoan, da beste mota bat da taberrantzako, 5 eurokoa, eta hori eure taberneruek, tabernatakoak, eurek ukingo dube, euren bezerueri emoteko. Hau zetarako etxen da, erosketak altan neurrizien, berton herrizien eitzeko. O sea que queremos presentar Nik Gernikan 2021 los nuevos bonos. Van a ser más de 22.000 con un valor de 110.000 euros y van a ser dos tipos de bonos. Uno para tiendas y peluquerías de 30 euros que se va a poner a la venta en la oficina de turismo a partir del día 3 de mayo y otro de 5 euros para los bares, que lo tendrán los propios bares pues para atender a su clientela. Todo esto es para impulsar las compras dentro del municipio en la medida de lo posible. Bueno, Jose Maik esan den moduen, hau da bigarren urtie, bono honek ataten duguzela, igezko 2020 zen, ekaina eta ziren, gero udazkenin beste denboraldi bete eukik gendun, da Gabonetan bai. Igezak atara gendu zen, 120.000 eurotan balizokoa deken bonoak, eta izen zen, Gernikako 375 denda eta tabernari baino laguntzeko. Esan, dakigun arabera, dekogun datuen arabera, emaitza oso neukibien, 120.000 euro horrek herriko ekonomisen eukiban inpaktue ize 0.000 euroko izen zen, oso urbilkatu zen 0.000 euro hortatik, eta urten bono honekaz igezko formula bardin erabidugu. Ze formula dugu? Igez oso ondo funtzione ban udalak eta merkatari elkartiek elkarlanien atara gendu zen bono honek, eta urten aliantza hori mantenidu eta eskutik heldute atara duguz beste bono honek. Jose Marik esan den moduen, 110.000 euro honetatik 60.000 euro joango dire merkataritza bonotara eta 50.000 euro joango dire ostalaritza bonotara. Kanpaine azteko asmoa da maiatzaren 3, astelena, uste dugu sasoi egokize dela udaberri zen erdizen kokatzerakoan, eta espero dugu iazko impacto baina handiza izetie, pandemizek izten badozku. Kanpainaren iraupena printzipioz bileko izango da, baina segun zelan doien pandemize luzatzeko aukerie balore kontuten eukiko dugu. Zein izango da funtzionamentue? Jose Marik esan da moden merkataritza bonoa turismo bulegoan salduko dire, ara doan pertsona bakotza beren hortasuna giriz erakutzitze alkotzuz 2 bono erosi, bono bakotzak 20 euro balizoko deu, baina erosteko almena emongotxo 30 euro arte. Osake, 20 euro jarrita 10 euroko onura jasoko dau, eta ostalaritzaen kasuan hor badeko aldaketa badekogu, ostalaritzako bonoak bertan establezimentoan salduko dire, eta bono honen balizoa, erosteko balizo zengoa 2 euro, baina ero erabiltzekoa 5 eurokoa. Ondo izoz kasu honetan, 2 euro jarritze, 2 euroko gastu eginde, 3 euroko onura aldozu lortu 5 euro arte. Oraindik,
urrengo hilabete honetan egongo gara behitzuten informetan dendarizek, informetan ostalarizek, eta ostalarizen kasuen badakiguz laroi bat establezimiento dauzela Gerniken, eta jarritako diruaren arabera uste dugu danak atzikitzen badire, gitxi gora bera, ostalari bakotza 200 bat bono eukiko dauzela gora bera. Espero dugune da, 110.000 euro honekaz, 6.000, 5.000 euro inguruko impactoa eukitzie herri ekonomizen, eta honegaz gure ikusi, bigarren urtez jarri zen udalak euko daen konpromiso herriko merkataritza eta ostalaritzagaz. Da kontuten eukitze beti udalak dekozen baliabide akota hauek direla, ezta? Eta nik amaitzu gureko neke, bakarrik herritarrei zuzendu dudaz, dazpimarratuz, herri zen kontsumitziek eta erostiek, dekone garrantzize. Y nosotros desde la asociación... Merkatari elkartetik hausnarketa egin nahi dugu, 2020ko pandemia urtearen laburpena. Ni elkarteko presidentea naiz. Presidente modura herriko ostalaritza eta merkataritza ordezkatzen dut. 4 ideia jarri nahi nituzke mahai gainean. Lehenik eta behin, Gernika Lumoko merkataritzaren eta ostalaritzaren indarra. Gernika Lumo, Busturialdean eta Urdaibaiko erdigunea da, bai geografi mailan eta baita ostalaritza eta merkataritza mailan. Uste dut, gainera, lortu dugula praktikoki establezimendu batek ere ez iztea bere ateak. Udalak, elkarteak eta herritarrak batera egin dugulan. Eta uste dut, Euskadi mailan herri bakarrenetarikoa garela, pandemiari era egokionetan aurre egin diogunak. Hori, merkatari eta ostalariei esker izan da. Horregaitik, eurei eskertu behar zaie egindako lan eta esfortzua. Bigarren puntu modura, kontsumitzailearen papera nabarmendu nahiko nuke. Urte honetan konturatu gara, mugikortasun neurriak direla eta kontsumitzaileak herrian bertan kontsumitu behar izan dutela. Derrigorrez esan daigun kakotx bitartean. Konturatu gara kontsumitzaile askok ez zutela ohitura herrian bertan kontsumitzeko. Derrigortuta egonda kakotx bitartean horri esker eta udalaren partetik bultzatu diren ekimenei esker, honek guztiak lagundu egin du jendeak Gernika Lumon kontsumitu desan. Horri esker, esan bezala, ez da egon bere negozioak itxi dituen establezimendurik. Gaur-gaurkoz behintzat. Kontutan izan behar da beste faktore bat, errentatzailearena, 3. puntua. Errentatzailea Gernika Lumon, orain dela 2 belaunaldi, lokal txiki bat erosi zuen pertsona da. Orain, errentan du egoitza eta errentatzaileen solidaritateak lagundu egin du establezimenduek ez izteko pausu horretan. Inork kontutan hartzen ez duen edo nabarmentzen ez duen paper garrantzitsua da errentatzailearena. Diru laguntzak ostalari eta merkatari daude zuzendua, baina errenten bernegoziazioak ere kontutan hartu behar dira. Eta errentatzaileei esker nolabait negozioek aurrera egin ahal izan dute. Beraz, Gernika Lumoko errentatzaileen papera eskertu nahiko nuke. Eurei esker denok jarraitzeko aukera izan dugu, eta azken puntu modura, 4. puntu modura, udalaren eta elkartaren arteko harreman ona nabarmendu nahiko nuke. Nire ustez, Gernika Lumoko udalak apostu garrantzitsu egin du, oso diru kopuru garrantzitsua, diru kopuru honi esker, esan behar dugu, biztanle kopuruaren arabera Euskadi osoko, Euskadi mailan, lehengotariko herriak izango garela Gernika Lumotarrok, diru laguntzei dagokionez. Hori kontutan izan behar dugu, eta bide berean jarraitu. Harreman honek, elkarte eta udalaren arteko harreman honek, ahalbideratzen du proiektuek aurrera egitea eta arrakastatsuak izateko. Amaitzeko, ostalaritza bonoak nabarmendu nahi dituzke. Merkataritza bonoak oso ondo funtzionatzen du Gernika Lumon. Ostalaritzak aurten zailtasunak izan ditu. Baina, ostalaritzaren kasuan, 3 alor, bonoen 3 alor nabarmendu nahi dituzke. Ostalaritza establezimendu guztiek bonu kopuru bera izango dute, beraz, oreka nahi dugu diru banaketan. Beraz, guztientzako berdin. Bigarrenik, fideltasuna. Ostalariak bere bezeroari, bono hauek eskaintzean, fideltasuna lortuko du. Bezeroak irabazten irtengo du. Ostalaritzak berak ere irabazten irtengo du horrela. Eta azkenik, udalerriarentzako ere onuragarria dira bono hauek. Beraz, guztiok irtetzen dugu irabazten. Iazko arrakastatxoa izan zen, aurtengo ere arrakastatxoa izango dela
ziur naiz. Bueno, amaitzeko esan, tabernak eta dendak herrieri bizizi emoten zela, da biherrezkoa direla. Eta horregatik hone bonoak, eta, bueno, hori harreman ona elkartiegaz. O sea que es verdad que el comercio y la hostelería da vida a un pueblo, en este caso a Gernika-Lumo, y son necesarios, tanto los bares como las tiendas. Entonces, por eso, nuestro apoyo para impulsar ese consumo en la medida de lo posible en Gernika y ese buen trabajo que se hizo ya el año pasado y repetimos este año en conjunto con la Asociación de Comerciantes y Hosteleros de Gernika.